Euskal Herriko pentsiunen mugimenduak deituta Hego Euskal Herrian gutxieneko pentsioa 1.060 eurora iristeko oinezko martxa ezberdinak egin dira asteon gaurko egunean Gasteizen elkartzeko hain justu Carlos Lena plazan batu dira zutabeak eta handik manifestazioa abiatu dute goizeko 11etan. Pentsiunek nahi duten Espainiako gorteetan ordezkaritza duten alderdiek pentsioen azken erreformaren lege proiektuaren eztabaida baliatzea, erretiro adina berriro 75 urtetan jartzeko eta pentsioa osorik jasotzeko kotizatu beharreko urteak 15era jaisteko. Eguerdion guztioi, 12ak pasata iritsi da gurean gaur magazinari heltzeko unea. Pentsiunen mugimenduaren arabera, erreformen ondorioz gutxienez 753 euroko pentsioa jasoko du aurten, ezkontidea ardurapean ez duen pentsiunak 14 ordaintzaritan. Azken erreformaren bitartez, 873 eurora igoko da 2027erako. Gasteizen da Nerea García lankidea, informazio gehiagorekin. Eguerdion, Nerea. Eguerdion, Karol. Tira, gaur elkartu dira Gasteizen, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako pentsiunak euren aldarriak politikari helarazteko dagoeneko abiatu da manifestazioa, ezta? Hori da, bai, plaza berrian gaude eta atzean ikus ditzakegu bloke guztiak orain parlamentura abiatuko dira. Horre emango diote dokumentu bat eta, bueno, Gasteizera iritsi dira Bilbotik eta Bergaratik abiatutako blokeak, eskubideei bidea zabaltzen pentsio publiko duinak denonentzat lelopean, 1080 ibilaldia murgilduta dago Euskal Herriko pentsiodunen mugimendua. Gaur Gasteizen manifestazioa abiatu da iparraldeko gizarteetxetik, orain plaza berritik abiatzen ari dira parlamentura. Gasteizen bat egin dute 100 pentsiodunek hirueguneko martxa egin ostean, astelehenean Bilbotik eta Bergaratik abiatu ziren eta asteartean aguraindik. Kilometroak bizkar gainean eta 5 urte borrokan eman ostean, Euskal Herriko pentsioen mugimenduak tinko jarraitzen du. Eta 1.060 euroko gutxieneko pentsioa ezarri arte ez duela etziko argi du. Arabako hiriburuan protesta egin dute 1.060 eurorainoko gutxieneko pentsioa Jaurlaritzak osatzea eskatzeko. Batez ere, oraingo honetan 1.080 eurora pentsioa osatzeko eskatzen diogu Eusko Jaurlaritzari eta Eusko Legebiltzarrari, batez ere hori da, ez da, une berean baita ere Nafarroakoari, ez da, hori da gaurko aldarri nagusiena. Hegoaldean, 1.060 euroko gutxieneko pentsioa berehala ezartzea aldarrikatzen dute. Hala, hilaren 29an Iruñan protesta egingo dute parlamentuaren atarian. Horrez gain, pentsiodunek nahi dute Espainiako Kongresuan ordezkaritza duten alderdiek pentsioen azken erreformaren lege proiektuaren eztabaida erabiltzea, erretiro adina berriro 75 urtetan jartzeko eta pentsioa osorik jasotzeko kotizatu beharreko urteak 15era jaisteko. Era berean, Espainiako gobernuari bai gutxieneko pentsioa ezartzeko. Eta hori, Espainiako gobernuak egiten ez duen bitartean, Eusko Jaurlaritzari eta Nafarroakori eskatzen diogu. Ahal duelako eta bainera baliabideak badituelako horretarako. Hauteskunde kanpaina betean iganderako 3 egunen faltan iritsi dira pentsiunak Gasteizera. Nerea, gobernantzara zein iristeko lehian herritarren arreta erakartzea dute egunotan xede alderdiek hain zuzen ere. Araban eta Gasteizen EAJaren eta Euskal Herria Bilduren arteko alde estu aurre ikusten da. Nolako ari da izaten azken egunotan kanpainan lurraldean, Nerea? Hala da, bai, hauteskunde kanpaina ostiral honetan amaituko da eta 16 egunen ostean alderdiak hauteskunde gauaren zain izango dira. Azken egunotan EAJ, PSE, H Bildu eta Elkarrekin alderdiek herritarrei euren botoa eskatu diete. Konpromisoak, proiektuak eta aldaketa izan dira gehien errepikatu dituzten hitzak. Eusko Alderdi Jeltzaleak bakarrik bermatzen du Arabaren etorkizuna industriaren ikuspegitik. Eta Eusko Alderdi Jeltzaleak bakarrik du gure industriak aurrera egiteko moduko ibilbidea. Esperientzia,
eta proiektua. Estas elecciones hay voto útil o voto inútil y hay voto productivo o voto improductivo. Y quien quiera que su voto sea útil y que sea productivo, en el socialismo tiene su mejor opción. Eta bide horretan guk lurralde honetan konfiantza daukagu. Eta jauzi berri bat egitera goaz. Esperantzaren blokea garelako. Eta Araba eta Laudion gobernatzeko aukera bakarra gu gara. Que todos aquellos que quieren y que aman a esta tierra, que quieren que tengamos más oportunidades para los jóvenes, para los mayores, de empleo, de futuro, que todos ellos piensen que ese cambio es posible y que el único voto que asegura ese cambio a mejor es el voto al Partido Popular. Por eso el próximo 28 de mayo tenemos que llenar de votos transformadores para vivir mejor, porque somos la única garantía para acabar con las políticas conservadoras y la mayoría absoluta del PNV y del PSE. Ondo da, Nerea, baina informazio honekin hemen utzi behar dugu konexioa, mila esker eta hurrengora arte. Eskerrik asko zuei, aio. 3 egun baino ez dira falta hauteskunde egunerako eta tentsioa nabari da alderdi batzuen artean, esaterako EAJak tonuago gortu du Euskal Herria Bilduren aurka. Ikusi ditzagun jarraian azken ekitaldi nagusiak. Ez gara provokazioetan eroriko, ez dugu eta ez gara lokatzetan mobituko. Gurea herria delako, gurea printzipio eta baloreak direlako, eta gurea ardura historikoa delako. Kopia txarrarekin geratu edo aurrera egin. Bilduren inkonkrezioa edo Eusko Alderdi Jeltzalearen bermea. Gobernu berdina, sigla berdinak eta gero eta okerrago. Gauzak okerragoro joan ditezke inor aldatu gabe gobernuan. Sozialistok konpromisoa hartzen dugula jatorrizko metroaren 2. linea martxan jartzeko lanak hasteko. Besteak beste Iruñako makila eskuratzeko lehian diren hautagaiekin izan da hamaika telebista gai ezberdinen bueltan solasean, tartean hirigintzarekin lotutako gai ezberdinagatik galdetu diegu. Hala nola Gurutze enparantzako parkinaz, non izugarrizko zuhaitzak moztu eta basamortu plaza bihurtu duten, edota Sanduzelaiko biribilgunean, bertako auzokiden aldarria delarik aspalditik, trafikoa beste modu batera bideratzea. Euskal Herria Bilduko eta geroa baiko hautagaiei Santa Engraziko presa zere galdetu diegu, hautsita baitago aspaldetik entzun jarraian erantzunak. Bueno, iruditzen zait, orain gaude ja maiatzan, eta berriro ere hartu behar dugu, beldurra handiarekin gainera beste uda bero bat. Kontekstu honetan aldaketa klimatikoarekin gertatzen ari dena ikusita, gezurra dirudi oraindik badirela taldeak Iruñan proposatzen dutenak zuhaitzak moztea. Horrek ez du rangorik, horrek ez du logikarik, eta ezin dugu hori permititu. Beraz, alternatibak hori bilatu behar direla, bigarren zabalgunerako bilatu behar dira aparkaleku alternatibak, baina adibidez ondoan dago Galizia etorbidean, nun orain dela urte batzuk egin zen proiektu bat, eta bertan eta gainera Maristazen egiten ari denarekin lotuta, planteatu daiteke alternatiba bat, zuhaitzak moztu gabe eta berriro Iruñeko beste plaza bat, basamortu bat bilakatu gabe.
Bai, Gurutzen Parantzako proiektatua dagoen parkin horri guk ez diogu zentzu handirik ikusten. Auzo hori hainbat parkinez inguratuta dago eta gainera generalean, normalean ez daude beteta. Beraz, guk geuk ez diogu parkin horri zentzu handirik ikusten. Bueno, guk pizkat gogoratzeagatik guk aldatu genion plazari izena, oraindik ere deitzen zelako garai hartan Conde Rodezno plaza, eta gero desobiratu genituen bertan zeuden gerifalte frankistak, ez? Batez ere Mola eta Sanjurjo. Eta gero egin genuen ideien lehiaketa internazionala, arrakasta handia izan zuena, nun selekzionatu ziren 6 proiektu. 6 proiektu horiek doaz alde batetik mutur bat izan daiteke eraikinaren resignifikazioa eta bestea da eraikina goitik bera lurrera botatzea. Hortan bi mutur horien artean kokatu behar da irtenbidea, baina hori erabaki behar du jendeak. Gure ustez, orain egin behar dena da ireki eta ahotsa eman, iritzia emateko jendeari. Eta jendeak erabakitzen duena, hori ze egingo dugu. Bueno, Los Caídosen eraikin horrekin arazo bat daukagu, eta da, eraikin babestua dela. Beraz, edozein gauza egin baino lehen, babes hori ikertu behar da eta aldatu egin behar da. Eta horretan, noski, ardura Príncipe de Viana instituzioarena da. Hori esan da gero, guk uste dugu eraikin horri, eta ez bakarrik eraikin horri, baizik eta multzo osoari erantzun bat eman behar zaiola, erantzun amankomun bat, erantzun adostu bat, orain arte, noski, lortu ez dena, egin ez dena. Baina lehen arazoa, eraikin babestua dela kontutan eduki behar da, eta esan dezakegun nahi duguna, baina hori konpontzen ez dugun bitartean, esaten dugun guztia erantzun idealak izango dira, ez errealak. Irtenbide bat eman behar zaio, horri, bai ala bai. Ez dela logikoa, ez bakarrik dagoen trafikoa, da baita ere zarata, da kutsadura, en fin, arriskua hor metatzen dira hainbat elementu ezberdinak, ez? Hori hasieratik planteatu zen gaizki, eta beste gauza bat zuen artean, aipatutako guztiaz aparte, auzo bat, ez 4 zatitan banatzen ditu, eta haien arteko komunikazioa eta oztopatzen du. Beraz, horri irtenbide bat eman behar zaio bai alabai, eta hurrengo urteetan eman beharko zaio. Guretzat lehenengo pausua da ideien lehiaketa bat konbokatzea, hortan adituek esan beharko digute ze irtenbideak dauden. Zergatik esaten dut hori, ze adibidez besterik gabe kotxeak lurpetik pasatzea behartuko bagenitu, kutsadura adibidez bere hortan jarraituko luke. Ez genuen hori ebitatuko. Eta beraz, eman behar zaio arazo horri irtenbide integrala. Bai, sanduzelaiko arazoa, gurea egiten dugu noski, auzokoek esaten dutena. Euren errebindikazio guztiz justifikatua dago eta guztiz bat gatoz beraiekin. Asuntoa da, rotonda horri erantzun bat eman behar zaiola, agian kotxeen trafikoa lurperatu egin beharko litzateke, eta hori ere agian irtenbide partziala izango da. Beraz, auzokidei entzun behar diegu, noski, orain egiten ari garen bezala, eta irtenbidea egiazkoa izan dadin, ez bakarrik auzokideek, baizik eta baita ere teknikoei entzun egin behar diegu, seguruenik, nire ustez behintzat, trafikoa ere hortik nolabait desbideratu egin beharra egongo delako. Bueno, Etxabakoitz auzoak pairatu behar izan du azken hamarkadetan, ez dakit, zigor bat. Eta zigorra izan da, hori ez, Damoklesen, espata gainean izango balu bezala, hori bere patua, bai alabai lotu du eskuinak tren geltokiarekin. Eta hori ez da justua. Tren geltokia atzeratzen ari delako, asko atzeratu da, ez dugu ez da ere uste berehala konponduko denik, eta gainera ez da udalaren, ez da Nafar gobernuaren eskumena. Hori kanpotik dator estaduarena da. Eta beraz, bi gauzak disoziatu behar ditugu. Etxabakoitz auzoari eman behar diogu futuroa,
ez? Eta gero etorriko da tren geltokiarena. Orduan, horretarako, hori kontutan hartuta, nik uste dut hor etxe bizitzari dagokionez, eta baita ere, hori dotazioei, adibidez, dagokionez, neurriak har daitezkela. Guk, gure programan sartu ditugu batzuk, adibidez, Nikazio Landa ikastetxean, hori ez, Zibox moduko bat ezarri nahi dugu, auzorako, eta baita ere, D eredua bertan implementatu. Bai, momentu honetan PESIS bat dago hor, hainbat eta hainbat alegazio egin zitzaion, eta orain ere berriz egingo zaio, nik, arazo asko dauka, edozein PESISek duen bezala, baina baita ere, nik gauza bat argi eta garbi daukat, nik uste dut PESIS horrek, Etxabakoitz auzoarentzat oso ona izan daitekela. Beste bizi berri bat eman diezaiokela Etxabakoitz auzoari. Hor egia da, ideia kontrajarriak ditudala, ez? Alde batetik badakit elementu historikoa dela, Mairugarren mendetik hortxe dago, eta badakit baita ere hainbat jardueretarako importantea izan dela, ez? Aisialdiari dagokionez batez ere. Baina momentu honetan, hori ez, mundu ekologistatik eta konfederaziotik, ere datorren mezua da, presa horiek eliminatu behar dira eta ibaiari bueltatu, itzuli behar zaiola bere ibilgu eta bere bizitza naturala. Eta nik uste dut hori dela bidea. Hori bai, aspektu historikoei dagokionez, errespetatu alda zati bat, pixka bat irudikatzeko hor egontzela presa historiko hori, nik uste dut momentu honetan priorizatu behar dela beste kriterio hori, ibaiari itzuli behar zaio bere bizitza naturala. Bai, egia da, Santa Engrazia presa degradatzen ari da, eta gure ustez konpondu beharra dago, baina ala deia. Arraunlarien federazioaren onerako, Federazion Navarra de Peskaren onerako ere bai, konpondu behar da, eta ahalik eta laizterren. Iruditzen zaigu astakeria. Sekulako astakeria. Bertan, eraiki nahi dutela berriro Salestarren bigarren fasea. Ez berriro dorreak, berriro hori ez, malda batetan gainera, eta batez ere eremu natural bat izor. Zeharo kontra gaude eta aukera baldin badugu buelte emango diogu horri. Bai, badakit hainbat kritika jaso duela proiektu horrek, baina nik uste dut Lizpea auzo berri horrek baditu arazoren batzu, hor dorre batzu proiektatu dira, oso garaiak zirenak, pixka bat garaiera, pixka bat jatsi da, noski dorre horien gandik oso gertu bizi direnentzat, hori kalte bada nolabait, baina Lizpea auzoa momentu honetan hor dagoen ripa oso egoera txarrean dago, hori garbitu egin behar da, buelta eman behar zaio goitik bera, eta nik uste dut proiektu hori ongi, era orekatu batetan garatzen baldin bada, ona izango dela guztientzat. Saiatuko gara, behintzat, ez? Nik uste dut urte hauetan pixkate erlajatu dela udalaren lana aspektu horretan, ez da erreza beti ahalegin estra bat egin daiteke, eta guk uste dugu bai udalak dituen baliabideak eta kontutan hartuta azken urteetan ez dela oso eraginkorra izan horretan. Ez dakit konponduko dugun ala ez, baina konpontzen saiatuko gara. Horretarako ere bi neurri. Alde batetik garbitu, behatu eta margotzen jarraitzen duena zigortu. Hori alde batetik. Eta bestetik kontzientzia sortu. Zibismoa zabaldu margolarien eta ez margolarien artean. Zibismoa beharrezkoa da, pintada eta margoiek gure hiritik kendu nahi baditu. Bidegorriak egiten ari dira, baina orain arte falta izan da gure ustez nolabaiteko koordinazioa. Ezarri dira hainbat puntutan kale horrek zuen barne logika jarraituz, ez? Hau da, hemen obrak egin behar ditugu eta aprobetxatuko dugu bidegorria egiteko. Zer falta da? Ikusmen orokorra. Falta dena da lotzea gune horiek momentuz isolatuak daudenak,
ez du logikarik Iruñeko auzo batetik bestera joan ahal izateko izatea bitarte ja bidegorriekin, baina momentu batetan txirrindulatik jaitsi eta eskuan eraman behar izatea. Horrek ez du logikarik eta orduan saiatu behar dugu razionalizatzen, ibilbide horiek. Bueno, lehendabiziko neurria litzateke Iruñerriko metropoli foraleko udalak mai batean jarri eta dauzkagun arazo komunei, aman komunei, irtenbide bat bilatu. Eta horien artean da bidegorriena da. Zer egin behar den? Bidegorriak areagotu, bidegorri gehiago egin, kalitatezkoak izan daitezela, eta noski hori egiteko kotxea zentrotik kendu, kotxea Iruñetik kendu. Iruña, hiritarrari bueltatu. Zel momentu honetan, Iruña kotxeetan pentsatzen du hiritarrengan baino. Laster izango dugu aukera Iruñako hautagaien adierazpen gehiago entzuteko, lehenago baina bada besterik, Senpereko eta inguruetako herritarrek elkarretaratzea egin dute etxe baten salmenta espekulatiboa salatzeko. Senperen da etxea eta Bazkako 3 milioi euroan dago salgai. Herritarrek kezka adierazi dute laborantza eta naturgunearekiko interes pribatu espekulatiboek izan ahalko lituzketen interesez. Botere publikoen ezasolakeria ere salatu dute. Eta Ipar Euskal Herrian garela, hilabete hasieran iragarri legez, Kanaldude telebista etxe guztietan ikusi daiteke dagoeneko. Kanaldudetik eki dugu kameraren beste aldean, berri pozgarri hau gure ganatzeko, eguerdion. Eguerdion. Tira, hainbat hornitzairekin izenpetutako hitzarmena eta gero telebistara iritsi da Kanaldude. Zer suposatzen du honek eki erronka berria ere badau Kanalduderentzat? Aspaldi lantzen dugun gaia da, 2018an jarri ginoen gure programazioa martxan, 24 orduko edapena, eta geroztik aritu gira gai hau lantzen, zeren ordura arte gure webgunearen bitartez ikusi zaiteken Kanaldude soilik, eta geroztik lortu ditugu hitzarmenak Frantziar Estatuan ikusentzunezkoa kudeatua da, Arkom izeneko egitura batek kudeatzen du, eta egitura horren gandik, beraz, lortu dugu 2021an Kanaldude zerbitzu publiko bezala onarpena. Beraz, hori data importantea guretzat eta baita ere Ipar Euskal Herriarentzat, lehen handikotz onartzen baita Frantziar Estatuan hizkuntza eskuara duen telebista bat, eta horrek ideki dizkigu ateak, bai telefonia edo internet operadoren boxetan Kanaldude ikusi ahal izateko aukerak ideki dizkigu. Bai ez, eta nolakoa esan duzu ez, azpaldetik ibilizaretela ez, aukera hau egikaritzeko zain, nolakoa izan da prozesua, edo nola bizi izan duzu ez duek? Da lanketa luzea, zeren berriz ere iparraldean lehendabiziko telebista gira, eskolazko telebista kasu honetan, beraz izan da prozesu guzia eta luzea, ulertzea ze izan zitezken gure aukerak, eta beraz administrazio eta instituzioekin
lanean aritu gira, lortu ditugu lehenago aipatutako onarpena, lortu dugu, eta gero horrez gain izan da ere, bai Frantzian daude 4 operadore nagusi, beraz horiekin direnak enpresa pribatuak direnak, eta horiekin izan da bana-bana horien gana joatea, eta urteetako ahemanen ondotik lortzen dugun zerbait. Hori da, eta gainera horrela, behingoagaitik badaukagu Euskarazko telebista Ipar Euskal Herrian, eta horrez gain berrikuntza gehiagorekin ere badator kanaldudea urte honetan, ia hasieratik martxan duzue webgune berria, ez da zer berritasun dakar honek? Bai, aukera izan da, ikusten ginoen, bai telebisteta iristeko aukera izango ginela, baina ez ginoen albo batera ere utzi nahi gure webgunea, dena gure edapen euskarri nagusia historikoki, eta baduena ere horrek ere geroa biztan da, eta beraz behiro osokia hartu, eta diseinu lan bat eraman dugu, baita ere edukien behantolaketa bat, nahi ginoena zen, portadan, portada hori, Kanandudeko webgunearen portada, izatea, Kanandudek eskaintzen duen proposamenaren ainiztasunaren irudikapen argi bat, eta beraz gaur egun sartzen bazizte webgunean, ikusiko duzute, hor direla Kanandudek eskaintzen dituen, portadatik harrapatuko dituzute, Kanandudek eskaintzen dituen saile ezberdinetan hainbat eduki, izan fikzioak, dokumentalak, ikusgarriak, gertakariak, kirol kaptazioak, erreportaiak, musika saila, eta abar, beraz goza asko ikusteko, eta gu pozik gaude emaitzarekin, eta agian ikusleare bai. Hori da, ondo da aitzakiarik ez dugu beraz Kanaldudeko webgunak kuskusatzeko, mezua zabalik ere ez, gizarteak alaxe egin dezan, hemen utzi behar dugu konexioa, mila esker eta hurrengora arte. Bai, min esker zuei, aio. Eta honekin iritsi gara gurean gaur magazinaren bukaerara, eguneko elkarrizketa nagusiari bide emateko. Gaurkoan Euskal Herria Bilduren Laudioko hautagaia izango dugu platoan, beraz ez zaitezte urrutik joan, laster gara bueltan. Banago dantza mundua, baina nire batzutan egonen naiz ere film moduan dantzari eta ere batzutan grabazioak ere egite ditut, orduan banago pixka bat mundu asko hartzen. Eta niri gustatzen zaidana da dena nahastea eta disiplina ezberdinekin nola kreazioak egin daiteken eta nola gauza oso politak eta oso interesgarriak atera daiteke. Orduan, ekimen bat egin behar genuen, eta pentsatu nuen antzerki bat, ezakitze, eta eske ilun bera gertu zen. Eta horasi ginen antzerkia prestatzen.
da mabiterriak iritsi direla, heldu zaigu eguneko elkarrezketa nagusiari heltzeko unea, eta horretarako hemen dugu gurekin Ainize Gastaka, hauteskunde hauetan Euskal Herria Bilduren hautagaia, alkategaia laudiorako, ondo etorri. Eta tira, geroz eta gutxiago falta da hauteskunde eguneako, 3 egun falta dira iganderako, nola izara bizitzen aurtengo hauteskunde kanpaina hau nola zaude? Oso intensoa, oso intensoa da. Egia da dela nire lehenengo, ez da lehenengo kanpaina, baina bai ardura honekin. Beraz, beste modu baten bizi da, eta oso barrutik, eta bai, topera. Bai, ez, baina egia da Laudioko udal politikan aldaketa asko jaso izan direla azken hamarkadetan, ez? Zer nolako irakaspenak utzi dituztonek, edo ez, aurtengo aukera honi begira? Egia da, Laudiok ohitura arraro bat izan duela, dala holan ibiltzea batetik bestera, ez? Dantzan, alderdi batetik bestera, gainera normalean 2 ziklo betetzen ditu alderdi bakoitzak, eta irakaspena da, bagian horrekin ere amaitu behar dela. Ohiturak batzutan aldatu behar dira. Eta zergatik, epe luzerako proiektuak egin ahal izateko. Bai, ez da horrek baduen arriskua horixe bera bada. Eta hain zuzen ere justu azken legegintzaldian, kasu honetan, ez, EAJ izan da buruan, zuek oposiziotik nola bizi izan dituzu azken urte hauek? Gehiengoan egon dira, eta egia da gogorra izan da, ez bakarrik oposizio talderako, herriarentzako ere. Ze oso sartuta egon dira euren bulegoan, eta gauza asko oposizio taldea ni ez naiz egon zinegotzia, baina zinegotziek askotan kontatzen dute oso gogorra izan dela lanaz, informazio oso eskaz heltzen zen, edo inkluso atzeratua. Adibiderik argiena da, Laudion anbulategi berria egin behar dute, eta kokapena, eta egin behar zutela komunikabideen bidez jakin izan dugu danok. Horrelako gehiagikeriak gertatu dira. Ez, eta horretaz aparte herriari berari begira, ez, Laudioren, ez, bizigarritasun horri begira, nolako Laudio utzi du EAJak azken urte hauetan? Baitu, hilabete hauetan, aukera handia izan dut, jende askorekin hitz egiteko, ez? Eta sentsazioa da, berdina guztietan, kasu guztietan, aktibatuta edo antolatuta dagoen edozein pertsona, berdin dio kulture espazioetan, edo berdin dio zein eremutan antolatuta daudenak, leher eginda daude. Udalearen dei baten zai, bilera baten zai, diruaren zai, beti udala oztopo bilakatu da, herrian bizitza sortzen duten pertsona horientzako. Beraz, hauek aintzat hartu da Ainize, zergaitik gobernatu behar du Laudion Euskal Herria Bilduk? Nire ustez EH Bilduk daukan nortasuna hori bera da, herria, eta aintzat hartzea eta entzutea precisamente jende guzti hori. Gehiago da, guretzako garrantzitsuagoa da, jende guzti hori dagoena benetan bere eremu naturalean, espazio naturalean aktibatuta jarrai dezala, guk udaletik beraiek bultzatzea nolabait, guk gurea eta guk nahi dugun bezala egitea baino, ez? Herri bizia eta piztuta den herri bat, horrelako nortasun anitza izan behar du. Bai ez, erronka ez da makala eta horixe gidatzeko prest bazauden hori ikusten zara ez horre alkate gai gisara. Gogoz, bai, gogoz. Oso ilusionantea da. Egia da, berez nire lanbidea bokatua da. Eta kudeaketak ez dit beldur berezirik ematen, azken finean, salto natural bat bezala ere ulertu dezakegu. Eta herriari eskaini ahal zaion hori bezala, egia esan momentu honetan egia da, erronkak kolosalak dira, baina dena egiteko dago eta oso gauza politak egin daitezke. Beraz, hori ere oso ilusionantea da. Bai, ez da zentzu horretan badukazue asmo handiko programa bat ere ez prestatuta, baituzue proposamen sendoak, egun hauek gainera kanpainan bai izaten dira ez horixek partekatzeko, edo jendeari horiek azalduta erakusteko, nolako harrera ari dute izaten? Zeran, uste banuen gehiago izango zela harridura, baina
jada ari dira egun batzuk pasatzen, eta harridura baino uste dut dela, harrera ona ari dela jasotzen, ze gure programak parte hartzean, lehenengo eta behin parte hartzean oinarritzen da, baina gero guk egiten ditugun proposamen guztiak ez dira legegintaldi batetara mugatzen, epe luzerako proiektu batan. Are gehiago, esan dezakegu, badela guk Laudio 15 urte barru nola ikusten dugun edo zer nahi dugun. Eta horregatik pentsatzen genuen, ostras, hau handia da. Ilusionantea da, niretzako da, asko pizgarriagoa da joatea horrelako proiektu sendo eta potente batekin Laudio osoa integratzen duena modu orokor batetan. Baina harrera zein izango da, ez? Harridurarena, eta ez, uste dute jendeak horren beharra ere somatzen duela. Bai. Importantea plan baten herri beharra. bat, norantza baten kokatzea. Eta tira ez, programa horri begira ere ez, parte hartzea aipatu zu nola badagoen zentroan, nola baita esatarren, ala ere zeintzu dira bestelako ardaz nagusiak, edo zein politika erdigunean jarrita ez? Politika erdigunean jarri behar duguna da parte hartzea. Hau da, Laudion aurreko legegintzaldian parte hartzea araudia onartu zen, EH Bilduren egindako aportazio gehienak jaso eta ditu, beraz, guretzako erraminta interesgarri bada, eta hori martxan jarri nahi dugu, baina martxan jarri benetan. Hau da, baliogarria izan dadin nahi dugu. Horrela, berriz ere, herritarrak ahaldundu, gaitu, erabakitzea almena eman, gure konpromisoa behin eta berriz esan dugu, badala, eztabaida foko guzti horietan, kontseilu guzti horietan hartzen diren erabakiak, gure konpromiso politikoa dela, hoiek errespetatzean, naiz eta ez izan gureak. Orduan, guk gure programa, foko horietara, foro horietara eramaten ditugu eztabaidatzera. Horrek ez du esan nahi, hoiek aterako direnik. Baizik eta guk, beste gainontzekoek bezala, hor proposatu eta eztabaidatuko ditugula. Eta erok programan ez, ageri diren proiektu ezberdinei erreparatuta ez, egia da hainbat badaudela edo fokuetariko bat badela bai ekonomian, zein hirigintzan eta biak uztartzean. Baita ere hor bestak beste industria eremuak bestelako modu batean antolatzea aipatzen da ez, zergaitik edo zein egoeratan aurkitzen da udalerria? Laudio izan duen bilakaera izan da, azkeneko hamarkadetan industriak bere garaian modu oso bortitzean sartu zen Laudion, eta gainera oso enpresa potenteak izan ziren. Hauek behar zituzten espazioak bere ganatu zituzten, eta ibaia ere beraientzako beste tresna bat bezala erabiltzen zuten. Bai hondakinak botatzeko, baita beraien tresneria hozteko eta. Orduan, bada garaia, berrantolatzeko herria, zergatik bada espazio industrial asko geratu dira erdiguneetan sartuta. Eta badaukagu espazioa hori guztia antolatzeko. Eta ez da bakarrik soilik herritarrentzako ona dela, industriarentzako ere bada. Ze adibide bat enbasezen proiektua da, enbasez auzo baten erdi-erdigunean geratzen da, espazio ez dauka edatzeko gaitasunik, txikituta bezala geratu da hor, eta sartzeko kamioiak eta oso komplikatua da. Orduan, gure proposamena da, hobeagoa den beste espazio batetara joateko baldintzak eta laguntzak jartzea, espazio hori osoentzako, oso horretarako lortzen dugu, eta berreskuratzen dugu, eta nolabait enpresa hori bermatzen dugu herrian geratzea, eta ondo eta eroso sentitzea herrian. Bai, ezan ere gizarte osaren mailan bada industria, ez? Erronka edo horri birpentsatzeko erronka handia, eta honek ere badu berraktibazio ekonomikoarekin lotura. Gure planteamendua ekonomian bada, argi dago, enpresa traktore pila bat edo traktoreak ditugula herrian. Eta enpresa traktore horiek lanpostu asko ematen dizkigute enpresa bakoitzeko. Beraz, menpekotasun handia da. Ikusitu bat zen kasua edo enpresa bat krisian sartzen da eta
herri guztia baldintzatzen du, edo inkluso eskualde guztia baldintzatzen du. Beraz, enpresa traktore horiek herrian errotzen ditugula bermatu behar dugu nolabait. Eta bestetik, ulertzen dugu, diversifikazioa izan behar duela beste lan hildo bat. Zergatik, ez direlako soilik enpresa traktoreak herrian daudenak, baizik eta ere, industriarako zerbitzu edo enpresa txikiagoak, pyme txikiak, industria pymeak izango zirenak. Orduan, horiek sare handia daukagu hoiena, baina ez oso interesgarria litzateke diversifikaziora bideratzea, horiek ere enpresa traktore erabat menpe behintzat ez egoteko. Bai, ez da ipatu zuerlen tarteka, adibideen artean Tubacexeko borroka bera, egia da justu azken legegintzaldi hau markatu egin duela baita ere Laudion, eta esan duzu bezala Amurrion eta eskualdean protesta hauek egia da gero honekin iritsi direla ez izan Eusko Jaurlaritzaren partetik esaterako, plan ezberdinak, nola erreparatzen diezu hauei? Planei. Lehenengo da behin, lehenengo zoriondu langileak. Langileak eta ez soilik langileak eskualde osoa, izan dena oso handia da. Herrian gertatu dena oso, eskualdean gertatu dena oso handia da. Eta planei, bai, EH Bilduk foro ezberdinetan bideratu ditu horrelako planak proposatzea. Orain gure erronka da, horiek hitz hutsetan ez geratzea. Eta benetan eraginkor eta eraginkorrak izatea, erabiltzea. Ekonomiekin lotuta ere badago ez, tokiko merkataritza, zai zer nolako osasuna duen Laudion? Bai, hemen tokiko merkataritzaz hitz egiten dugunean, igual gehiago, badira, bigarren sektorea, hirugarren sektorea eta lehenengo sektorea. Baina lehenengo sektorearen kasuan, egia da, baserritarrak ditugula desagertzear. Oso kinkalarrian ditugu. Legegintzaldi honetan, oraindik ulertzen ez dugun arrazoi batengatik hiltegia itzi zen Laudion, eta horrek arazo handiak sortu ditu. Nolabait, gure baserritarrak oraindik egoera larriago batetan jartzea bideratu du. Orduan, horreri soluzioa bilatu behar zaio. Orain arte, eztabaida guztiak egon dira oso tenkatuta eta oso geldituta. Eta, bai, proposamenekin gatoz. Eta espero dugu, lehenengo sektorea, benetan, lehenengo sektoreari bultzada efektibo bat ematea. Bai, ez daro bestelako ez, merkatal esparruekin eta barbada hor froga bat egin gura duzuena ez, tokiko monetaren bueltan ez, konta iguzu gehiago horren bueltan. Tokiko moneta ere agertzen da gure programan. Ez dakit, esan bezala, epe luzerako proposamen bat da, ez dakit tokiko monetak zein puntutan edo zein ere fasetan aplikatuko genukeen, baina bai egia da buruan dugula. Iparralden dagoen tokiko moneta dugu adibide bezala, oso interesgarria, eta rotazio hori gertatzeko eta herrian dirua geratzeko oso sistema efektiboa dela ulertzen dugu, benetan eraginkorra, frogatuta dagoena da jadanik, eta bai, bada gure proposamen bat. Baina bada alternatiba interesgarri batez, gaur egun bizi ditugun krisianitz horiei bidetxo bat topatzeko. Eta horretaz aparte ez, hasiera nola industriaz eta hirigintzaz aritu garela ez, aipatzen zenuen nola ibaien erabilpena eta inguruak ez, horrei ere buelta bat eman behar zaiela udalerrian, hor Nerbioi ibaiaren bueltan, eko bulebar bat ere ez, proposatzen duzu ez, zer nolakoa izango litzateke? Gure asmoa da, argi eta garbi garai berri bat atorkigu hauen gainera. Ez da EH Bilduk horrela planteatzen duela, baizik eta planetak berak horrela planteatzen du. Baditugu alde batetik trantsizio energetikoa, klima aldaketa, badago gizartearen edo jendartearen zahartze prozesu bat. Orduan, berriz ere uste dugu herria horretara ere egokitu behar dugula.
Eta hau modu bat da, eta ez da gure asmakizun bat, Europa osoan, inkluso mundu osoan egiten ari den zerbait da. Helburua, komunitatea eta naturaren oreka, hobeago bat bilatzea da. Orain arte igual natura anikilatu dugu, eta bueno, pues seguramente, eta Europan eta munduan badira beste adibide batzuk, naturarekin natura errespetatzen bizi gaitezke. Eta ekoluelebarra hori da. Beste modu bat ibaia bizitzeko. Bere rekuperazioarekin lortzen duguna da espazioak, benetan erabilgarriak direnak eta natura ere zaintzen dutenak. Halako oreka hori bilatu. Eta inguru horretan ekobulebarra planteatzen dugu, hau da, etxebizitza molde ezberdinak proposatzen ditugu, zeinetan komunitate izaera hori bilatzen, bestelako etxebizitza molde ezberdinak egin aldiren, gazteak eta nagusien arteko elkar harremanak ere bultzatzeko, eta ez hori bakarrik ere, beste buelta bat ematen badiogu etxebizitza moldeari, seguramente guretzako erakargarriagoak, guretzako erosoagoak, merkeagoak eta ekologikoagoak izango dira. Izan ere izarren duen bestelako erronka bat, tokian toki bada ez, etxe bizitzen aferari nola heldu eta zer alternatia proposatu daiteken. Gainera hor, agian ez da gazteekin ere lotzen da askotan. Bai, hori da gure asmoa, baina ez soilik gazteentzako, esan nahi dut. Auzo bat sortzea, osoan oreka bilatu behar duzu. Eta zaintza molde ezberdinak bilatu nahi ditugu, pertsona gure erdigunean jarri, eta agian gazte eta nagusien arteko harremanak naturalak sortzen baditugu, seguruena zaintza harreman naturalak eta espontaneoak sortuko dira ere. Beraz ez da erronka makala ez, ekoburren hueltako hori, izan ere erantzungura diozu ez, zaintza, etxebizitza, eta guzti horretaz aparte ere ez, herri bizigarria egite aldera, kirolean ere badaukazue fokurik, zer nolako aukerak sortzen dira hor udaletik? Laudion gertatzen da, kirol instalazioak oso zaharkituak geratu izan direla eta oso gutxi ditugula. Eta hau da, atzetik datorren, gabezi bat, herri osoak onartzen duena, asumitzen duguna guztiok, hori ez da baida bat, hau danak dakigu, herrian behar handiak ditugula. Eta berriz ere, ez dugu partxeoa nahi. Guazen, pentsatzera, zer nolako herria nahi dugun. Eta zer nolako herria nahi dugu? Osasuntzu bat, herri osasuntzu bat. Eta horretarako behar ditugu espazio naturalak, espazio irekiak, zeinetan ere modu kalean ibili, bizikletaz ibili, eta kantxak behar diren, eta baita behar dira espazio itxiak. Zaila da, herria ez da erreza, ez daukagu leku bat esateko, hemen egingo dugu makro zera bat, Laudio ez da makro espazioetarako herria. Orduan, nire ustez egin behar duguna da, eraginkorrena, dala guztiok batu, erabaki zer egin, eta ez saiatu bilatzen, halako instalazio ultrapotenteak agian, ditugun eraikuntzen berrerabilpenarekin, edo, pabelloien bestelako proiekzio batekin, horrelako beste eraikuntzei, bestelako erabilpen batzuk ematen, seguro, gauza merkeagoak, atseginagoak ere, eraikuntzek ere alma eta bihotza dutelako eta historia dutelako, eta soluzio interesgarriak egon daitezke guztien artean egiten badu. Antzeko zerbait gertatzen da kulturari bideratutako azpiegiturekin eta bar, edo zentzu horretan? Apur bat bereziagoa da, egia da gabezia handia egon dela herrian. Hemen badugu altxor txiki bat, dela Lamuza parkea. Eta hemen egon da Buru Belarri SOS parkea taldea,
Eta, beraiei esker, gehien bat, lortu dute beraien parkearen birgaitzea. Beraiek ere ez dute soilik birgaitzea espazialki eskatzen, baizik eta badute buruan zer nahi duten hor planteatu, ze bere garaian orain arte kulturetxea izan da. Eta aparte orain ari dira legegintzaldi honetan seguruenik amaituko da antzokiaren obra. Gure proposamena da, bai, Lamusa parkean, SOS parkeak planteatzen duen proiekzio hori planteatzea, oso interesgarria da, oso gaitasun artistikoa bultzatzeko eremurik idealena da eta zerbait aurreratua eta polita izan daiteke. Baina bai planteatzen dugu hau, herri mailan baliteke espaziorik txikiena egin batean, ez? Kultur sorkuntza izan daiteke inkluso norbanako proiekzioarekin. Antzokia izango litzateke bestelako ertaina, proiekzio ertainarekin, izan daiteke antzerki bat, bestelako horrelako formatoekin, eta uste dugu beste hirugarren behar bat dagoela, dela formato handia exigitzen duten kultur eskaintza horretarako. Horretarako planteatzen dugu ere, erdigunean, ez da guk asmatutako proiektu bat, baizik eta kulturlabek eta SOS parkeak eta herriaren elkarteak ere horrelako planteamendu bat egiten du, Bizkaia kalean dela herriko erdigunean espazio polivalente bat planteatzea. Horrela ja, egitura guztiak, behar ditugun egitura guztiak izango genituzke, eta gero bigarren horkoska da, kudeaketa bera, nola egin. Bai, ez, behintzat daude aukerak ez hori ezin genezake ukatu eta guzti hau ere, ez, Euskara erdigunean jarrita aipatzen zuen, ez, programan bertan baita ere egia da, azken denboran, ez, jende oso kezkatuta badagoela, ez, Euskararekin, ez, afera ezberdinak ardira mai gainean azken hilabeteetan, ez, asko ere lotuta agian, ez, udalean zer hizkuntza erabiltzen diren, ez, eta, baita herrian sustatzearekin. Guk argi dugu. Euskara zeharkakotasunez zertatuko dugu udaletxean. Gure nortasunaren barne dago, nortasuna Euskara eta euskal kultura gure nortasunaren barne edo propioa da, eta hori udalean horrela txertatua egon behar du. Horretarako planteatzen ditugun baldintzak edo, ez zoilik esan, zeharkakotasunez aplikatuko da Euskara, ala eta punto, jazta, ez da hori. Ulertzen dugu, euskalgintzan jarduten duten elkarteekin, nolabait, aitortu eta hauekin elkarlanean egon behar garela, ze egia da, euskalgintzan aritzen diren elkarte gehienek egiten duten kritika izan da, esaten da, ez dago ez da telefonoa jasotzerik, ez dago ez da dei bat udaletxetik, hori sustatu behar da, elkarlana eta zaintza hori, horrelako elkarteei, arnazguneak aitortu, euskararen arnazguneak aitortu eta bultzatu ere. Gero, aktiboan diren euskaltzaleak hori bermatu jarraitzen dutela. Eta baita buruan duguna da beka sistema berria diseinatzea. Pausuak eman alizateko doakotasunera, baina baita ere online bidezko irakaskuntza barneratzea, ze Laudion behintzat ez da horrela, eta laguntzeko, olako oztopoak kentzeko. Ere egia da, eta nire harridurarako, Euskalgintza Kontseiluaren konpromesuak sinatu berri ditut, hautagai, zerrendaburu guztiei eskaini zaie, eta herrian ni izan naiz bakarra sinatu dutenak. Harrituta nago horrekin oraindik, baina horrela da, eta guk behintzat buru belarri horretara goaz. Horrela izanik esan egin behar da baita ere.
Eta honekin aipatu ditugu, programako hainbat eta hainbat ertz, esan bezala, hainbatetan badaude gehiago, beraz interesa duenak, edo eta kuskusatu nahi duenak hor dauka, Laudioko programa, eta ere aipatzea orain justu hauteskundeen bueltan prentsa behiratzen badugu guztiak dira, adierazpen batzuk, beste batzuk lokaztutako kanpaina atezari da asko hitz egiten bereziki agian, bada EAJ, Euskal Herria Bilduren aurka jarrera gogortzen ari dena, egunetik egun nola erreparatzen diozu aurtengo kanpaina hori? Nik pertsonalki penaz. Bada modu bat, eztabaida politikoa alde batera uzteko eta nolabait eztabaida kalitatea benetan desagertzeko, kasi. Orduan oso penatuta zentzu horretan. Gogoz ja etorkizunari begira jartzeko, ja behingoz danok, eta benetan proposamenen inguruan hitz egin ahal izateko, eta oraindik itxaroten, aber noiz datozena. Ez da, gainera bestelako foku bat ere bada abstentzioa bertan, ez dakit Laudiotik nola erreparatzen diozuen horri? Egia da, politika konbentzionalak duen ondorioa abstentzioa da. Zergatik, egiten zaion kritika nagusia da, benetan ez dela oso eraginkorra edo deskonexio handia dagoela herriarekiko. Gure partetik EH Bilduk hori ere nahi du, horreri buelta eman nahi dio, ez dugu politika konbentzional horretan sinesten, eta guk herrian gure konpromesirik handiena da precisamente hori, herria aldundu, herrietarra aldundu. Beraz, horren buelta, nolabait konbentzitu behar duzu jendea, abstentzia hori da, paso egiten duz, ez dut sinesten honetan orokorrean. Gure helburua da hori, benetan ahaldundu tresnak eman, sinesteko bakoitzaren hitzak benetan balioa duela. Beraz, premisa horri helduta igandera begira bukatzeko zer mezu saldu Laudioko herritarrei? Baskotzeko noski, baina bai, ez da nik onartzen dut, hau dira nire lehenengo hauteskundeak eta ez da erreza egiten, boskatu EH Bildu ez da zerbait niretzako naturala egiten zaidana, baina bai, uste dut oso garrantzitsua dela parte hartzea. Parte hartzea, ze horrela bai, benetan gauzak egin daitezke. Beraz, eta parte hartze horren beste gauza bat da bozkatzea. Ez da bakarra, baina bai pausu bat, eta oso garrantzitsua dena ere. Beraz, animatu, bakoitzak sinesten duen horretan, bozkatzea, eta koinziditzen badugu, hobeto. Hori da, eta honekin hemen utzi behar dugu elkarrizketa inizen, mi esker gaur gurekin tartetxau hartzearen. Eta orain jarraian eguneko solasaldiarekin bueltatuko gara, laster arte. Begiak itxita dantzan besarkada ieslari artean kateatuta. Goizero irrifarra nekea eta negarra alboan egunak mendea dirudi ordea zorionak hartzela bihurtu zorrela hautatu bidea badago aldea erori edo estela
horiek erantzuna. Ahoan, ahoan, baina nire itzala. Alboan, alboan, egunak mendea, dirudi ordea, zorionak kartzela, bihurtu zorrela, hautatu bidea, badago aldea, erori edo estela. Laztu eta dap-dap, elkarrekin dap-dap, airean goaz. Zuk nirekin dap-dap, nik zurekin dap-dap, kolosala izango da. Laztu eta dap-dap, elkarrekin dap-dap, airean goaz. Zuk nirekin dap-dap, nik zurekin dap-dap, kolosala izango da. Bidea hasi da, zulotik argira, batera goaz. Gorruntza begira, eutsi eta tira, erori bestela. Laztu eta dap-dap, elkarrekin dap-dap, airean goaz. Zuk nirekin dap-dap, nik zurekin dap-dap, kolosala izango da. Bada ordu bata iritsi dela, duzaigu eguneko solasaldiari heltzeko unea, tortarako emenditu da albo banatan, Zurine Rodriguez eta Ibon Meñika, ondo etorri. Eta hauteskunde egunaren, 3 egunen faltan, hauteskunde ez hitz egitea egokitzen zaigu gaurko honetan, eta bestak beste hasteko kanpaina zarituko gara ez, izan ere, ikusi genuen nola hasi zen hemen kanpaina, aurreko aste, no querés banabil, lehenago, tira. Oraintxe ere ez, jarraitzen du gogor kanpainak, lokaztuta kanpainak ikusi ditugu memeak eta barrak ere ez, Ortuzar Trumpekin alderatzen, horri izan ere ikusi dugu ez nola azken egunotan Oskar Matuteren bueltan, zabaldu den bideo batekin ez zer gertatu den, nola Ortuzarrek erabili egin duen bideori bere Barakaldoko mitinean, kasunetan ez Oskar Matuteren inguruko hainbat gezur zabaltzen zirelarik, ez dakit nola izaten bizitzen azken egunotako ez azken sprint hau. Bai, begira, ni nekatuta nago ja, sprint horren bukaera horren baitan ez, ja nekea somatzen du, neke fizikoa zein emozionala baita ez, eta galdera hori egiten ziatenean beste egunean esaten ziaten, ze sentsazioa dakazu momentuntan eta nik esaten nion ez, badaukat sentsazio gazi-gozoa. Ez, zergatik, ez, alde batetik bai dalako, edo oso ohituta gaudelako Euskal Herriko kanpainak nahiko planoak izateraz, eta bagaude benetan ikusten alternantzia posible bateko kanpaina baten bueltan, ez? Benetan badaude jokoan, ez munizipio bakar bat, baizik eta askon, eta hori oso interesgarria da, zeren ematen dio saltza, bera, hauteskundei eta hauteskunde urrengo egunera, ez? Eta niri hori positibotzat eutzen zaitez, eta liberean ere, edukiko ditugun argazkiak ez dakigu zeintzuk izango dira, baina ez dara gizonen argazkiak izango, eta hori ere berri ona da, ez? Ikusiko dugu ja, azkenean ja, gizonen instituzioak ez ditugula edukiko. Hori, eragiten dituzu sentsazio positiboa, eta nik uste ona. Baina, karo, beste aldetik oso kanpaina gogorra izaten ari da, ez? Eta nik beti izaten dut, gogortasun hori positiboa da, beti ere ideologikoa bada, eta konfrontazio ideologiko horren baitan mugitzen bada. Eta ni badaukat sentsazioa konfrontazio ideologiko oso gutxi egondala, baina konfrontazioa bai. Orduan, konfrontazio ideologikoa ez bada, zer da, zuk esan dezuna, ez? Lokatza. Eta orduan nik uste, eta azken egunetan hori da ikusi duguna, eta aitortu behar da, eta esan behar da bat, ez ere AJ-etik
bultzatuta, ez? EAJak ekarri du, hasiera batean izan zen Espainian sortu zen polemika, PPek sartuta batez ere, ez? EH Bilduko zerrendaen arira, baina gero, bueno, ona ekarri da, azken egunotan, zuk esaten zenuen, Oskar Matuteren kontura, baina ere, adibidez, ez? Arabako herri batean egondako eraso transfo baten arira, ez? EAJko hautagai batek sufritu duen eraso transfoaren arira, hori hartuta, erasoa dela, eta aitortu behar da, eta esan behar da hori eraso transfo bat zala, baina hori hartuta, ekartzen da gurera, eta lokatza sartzen zaio, ez? Eta, bueno, hori nik uste erakusten duela batetik EAJ beldura asko duela, ez? Eta hori fokus argi usten zuen, ez dakigu EH Bildu gobernatuko duen, hori ez dakigu, baina tendentzia baten aldaketa gaudela hori bai, ez? Orduan, bueno, beldurra erakusten du, baina ere nire ustez erakusten du etika falta. Eta niri hau da gehien kezkatzen nagoena. Zen beldurra izatea, galdu aldezulako legitimoa da, eta normala da beldurra izatie, baina beti dauden niretzako zoru etiko bat, ez? Eta pasatzen ari dira, ez? Da Oskar Matuteren gaiarekin argi ikusi dugu fake news baten aurrean egun garela, ez? Eta beti zen da fake news da Espainiako gauza bat, baina begira Euskal Herrian daukagu ere. Baina ematen du zer pentsa, ez? Oraindik ere hauteskunde gehiago badatozen honetan, ez? Aber zer nolako bilakaera hartu dezaken beste, ez? Esparru edo marko batzutan, horrelako kanpaina hasi izanak, eta oraintxe, ez? Etikaren esan duzula horitxe joan naiz galdetzera, ez? Mundu guztiak etikaren, ez? Hori dadila jartzen mahai gainean. Bai, justo zurinik epatu dut, eta banator, azterketagaz, hitz bat, ez, lokatza, eta uste dut azkeneko gunetan desintetxu entzun dugula, eta nahiko sintomatikoa eta preocupante ere bada aldi berean, ez? Hauteskunde testu inguru batean, zinetan borroka ideologiko, eztabaida politikoa, proposamen arteko talkak egon marko liatezken, bestelako sintoma eta kutsu batzuk hartu izan dituzte, ez? Ni banator, eta maila batean, eta kasi parkamena eskatuta zuen eremuan intrusismo laborala egin gabe, baina kasetaritza ikuspegi batetik egin ditzako zen izango ditzaken nire titularra. Hori da, neure hori galtu digan, horretik inot intrusismoarena. Niretzako da, trampismoak lur hartu duela Euskal Herrian, EAJaren eskutik, eta gero nabardu batekin. Eta ez, Ayuso eta Aznar eta Hauen eskutik egon direla Euskal Herrian ere. Eta uste torre maila batean jartzen gaitu zeko kalekoan gauden gaiarekiko, ez? Bildurra aipatu deu zurinek, urduritasuna uste dut baitere badala bestelako sintoma bat, edo bi alde egoera edo berdinaren bi aldeak dira. Eta nik uste dut hor, badaudela elementu batzuek baitere, aspaldidanik daudenak, eta maila batean azeleratu direnak, bildur urduritasun horren seinalez. Eta nik uste dut hemen badago dogma bat eta mantra bat, oso esarria Euskal Herrian, eta dala, PNV-ek beti pentsatu izan duela, botere instituzionala eta gobernantza idauturiko elementu guztiak, berari dagokiola, gobernatzea eta kudeatzea, ez dakitez, mandato divinorei esker. Eta nolabaiteko alternantzia eta alternantzia bera lehiatzeko nolabait ere, oso txarto daramala ez. Azkeneko gunetan entzun izan dut, zenbait eremuetatik, kasetari batzuk, eta horrela putxuet harridura baitera aipatu izan dutela, ez? Horrelako jokabide batera eraman izanagaitik harridura puntu bat. Nik nabardura batzuk egingo nizkioke, ez? Lehen esan dako gaitik, ez? Uste dut, PNV-ek maila batean bere jokoa eta bere egitekoa eta bere zentralidadea maila batean kolokan jartzen duen guztierekiko, uskurtasunaz gain oldarkortasuna baitera dira izan duelako beti. Tarduen, ni harritzen dago harridurak, nola baita ez eta gaitik. Baina, ulertzen dut baitere, debate dialektiko guzti honetan, horrelako ikuspiak izateak. Bai, eta ez pixkate horrela begiratzen dira, lokatz, niri gezkatzen nagoena ez lokatza badago, ikusi dugu kanpainan, baina kanpaina bukatzen denean, etortzen dira niretzako aurten oso importanteak izango diren momentuak, eta dira paktuak, zeren adibidez Gipuzkoako foru aldundian zer gertatuko den ez dakigu ondo, baina paktuak alda, Maialen Iriarte irabaztea, baina Maialen Iriarte ez gobernatzea, Gasteiz batean posible da Ruzio Biterok irabaztea, baina ez gobernatzea, eta hori ikusiko dugu hurrengo astetan. Orduan ni badaukatzen sentsazioa, eta esaten dut pesimismo oso, zeren momentuan esan nuen lokatza torriko da, eta izango da oso kanpaina gogorra, baina ni badaukatzen sentsazioa, igoka dela atentzioa are gehiago paktuetan. Paktu garaiadan
lokatza gehiago ikusiko dugula, gogortasun gehiago ikusiko dugula, eta han, dependenon, adibidez Gasteiz batean, Alderdi Popularra ere sartu daiteke jokoan, ez? Eta orduan ikusiko dugu aber zer gertatzen da, baina niri beldurra ematen dit, ez? Zen, bueno, badaude konfrontazioko egiteko modu asko, baina hauek niretzako ez dira bidezkoak, ez? Ez da aipatzen zenuen bezala ez badiela justu udalerri edo toki batzuk ez, non bai aurre ikusten den lehia oso estua egon badagoela ez, eta hor tartean ez daite esaterako hiriburuetara begira badugu hor Gasteiz, ez? Eta ikusi dugu azken legegintzaldietan, ez? Zerrolako paktoak eta barrak egon diren, bai EAJ-ari ez, ematen zaiola oraingoz aurreikuspenetan gailentasuna, baina Euskal Herria Bildu oso gertu, ez? Eta ikusi beharko dugu ere, ez? Aber zer gerta daiteken hor. Eta batez ere nik uste dut, azkenek urtako tendentzia egiten, eta orain nik uste dut nahiko nabari izango da, hiriburuena igual da paradigmatikoena, ez? Askotan hiriburuak izan direlako apurtxu bat, ez? Beste errealitate batzuetatik igual, mikrokosmos propio bat daukatelako, ez? Baina gaurko egunean ordezka dezakete bestelako sintonia, ez? Orokorrago baten horiteko igual laginik esponentzialenak direnak, ez? Eta da, lehen baitera ipatu du Zurine, baina emoten ari dira, gaur egun Euskal Herrian nahiko polarizatu egon izan direzen errealitate batzuek baitere, soziologikoki edo korronte sakonekoen aldaketa posible batzuen sintomak somatzen ari dira azkenek urtetan, eta horren maila batean, termino municipalista, parlamentari edo eztabaida politikoaren jokura, eramanez geroan, ekartzen duena da, indar harremanak maila batean, parekatzen ari direzela termino batzuetan, eta horrek maila batean, gobernantzarik enoiteko egokina hoberena edo sakonen izan dezakena da, negoziatzeko, akorditara heltzeko eta politikeneko noiteko eztabaidak eta adostasuna lortzeko gaitasuna duenarekiko, ez? Eta hori ni batean, termino historiko goetan, posamente Euskal Herrian igual ez dugu hainbeste ikusi hori, ez? Egon izan dire, baina igual ez dugu horrelako hain zabalak ikusi, odain irekien ikusi, eta ni uste dut, tendentzia hori baitere geratzeko garatu dela gure herrian, eta hor, nork hoberen kokatu, seguramente aukera gehiago ekingo ditu, indar posizio hobeago bat izateko, herri honentzako proiektu politiko bat eskaintzeko, ez? Agian Gasteiz ez orain buruan dudala, aipatzen Juanez, agian EAJak ere alako jarrerak hartu ditu gero, PPrekin eta barrez, hainbatetan iritsi izan da gobernu ezberdinetara, baina tira ez, agian oraingo honetan estuago, leku gehiagotan egon daitekela justifikatzeko moduren batean, ez dakit, agian Gasteizen iritsi halko da Artolazabal gobernura PPri esker. Bueno, ikusi behar da. Hemen badau gauza bat oso importantia, eta normalean hauteskunde municipaletan naiz eta idatzita ez dagoen lege bat, eta hori da zerrenda gehien boskatua izan den zerrendaren hautagaia errespetatzen da. Hori normalean izanen da, naiz eta hori ez izan behar legalki horrela, ez? Eta hemen gerta daiteke Rocio Viterok irabaztea, baina Artolazabal bigarrena gobernatza. Eta ni badakit zer esango du jota momentu honetan, eta esango digu seguramente. Baina Marotorekin gauza bera pasatu zen, ez? Maroto izan zen boskatuena, eta Gorka Hurtaranek hirugarrena izan zen azkenean alkatea, klaro. Hau tranpautza da. Ez que nik abizatzen da, porque badakita esango dutela. Tranpautza da. Maroto izan zen, egia da, lehenengoa, zerrendan, baina Maroto elkarbizitzaren kontrako diskurtso batekin irabazi zuen hauteskundeak. Elkarbizitzaren kontrako diskurtso hori, zan oso diskurtso arrasista, gasteiztarrok oso ondo dakigu zera ginak izan zituen hori gure hauzetan, eta orduan bazego niretzako behar demokratiko bat horri heltzeko. Eta EAJ, eta EH Bildu, eta baita momentu horretan Podemosek ordezkatzen zuen irabazi taldea horri heldu zuten. Gaur egun, bai EAJ Gasteizen eta bai EH Bildu proiektu demokratikoa datakate. Mai gainean. Ez da gora berdina, ez da kontekstu berdina, orduan. Bai egon daiteken aukera bat, zeinetan EAJak irabaztea, ez? Artolazabalek irabaztea, PSrekin laguntzarekin gobernua eskuratzea, hori izan daiteke estenatoki bat, bigarren estenatoki bat izan daiteke empate teknikoa, hori ere egon daiteke, alegia zinegotzi berdinak, baina boska ezberdinak, orduanan bai nere ustez izango da, seguramente ikusi behar da, ez? PNV, EAJ, PS eta hortz Elkarrekin Podemosek zer egiten duen, Elkarrekin Podemos bilakatu daiteke giltza, eta hirugarren estenatoki bat egon daiteke, zeinetan Rocio Viterok irabazten duen alkatetza,
Eta orduan, Rocío Vitero kentzeko, Alderdi Popularra jadanik esan du. EH Bildu ez egoteko dana egingo dugu, eta han bai, orduan, egon daiteke paktu bat EAJ, PS eta PP-en artean. Eta hau inportantea zen, PP Gasteizen ez da edan ork. Gasteizen PP historikoki bere feudua izan den hiria dela, eta bere momentuan elkarbizitza apurtu duen alderdia da. Ikusi dugu EAJ PP-rekin boskatzen gauza berak Madrilen adibidez bai ala bai legearekin, baina kontu zibilezen ez da gauza bera, Gasteizen oraindik marotoren mamua badakagu. Orduan, nik ez dakit ze puntura arte Gasteiztarrok, eta ez ari nahiz ez da EH Bilduko Gasteizko boskatzailea, baizik eta Gasteiztarrok oro har ondo ulertuko zuten Alderdi Popularraren bozka hori. Orduan ere, nik uste hori EAJak ere badakiela, eta igual, kontekstu horretan nahiago du ez gobernatzea, Alderdi Popularraren bozka lortzea baino. Zen gogora dezagun, eta oso importantia da, EAJak eskuratu zuela alkatetza 3. indarra izan da. Alegia, EAJ ez da hegemonikoa Gasteiz batean. EAJaren bozka asko, Alderdi Popularreko bozka historikoak dira, Eta hori, momentu hontan ikusita, Rocío Vitero gora doala, gerta daiteke ere bozka horiek berreskuratzea Alderdi Popularra, eta orduan Alderdi Popularrak gora egitea Gasteizen. Eman dut lan argazki oso handia, baina dana irekita dago Gasteizen momentu honetan, ez? Bai, ez, eta, ez da egitan zekoa den panorama politika oso ezberdina da, baina tira, eskumaren eta ezkerraren lehia argiare badukagu Iruñan, ez? Gainera, eserleku kopuru aldetik aurre ikuspenak, ez? Oso antzekoa datoz bai UPN-enak eta Euskal Herria Bildurenak, ez? Horre ez dakit ikusi ditugu, ez? Asiron esaterako, ez? Tira, esaten 1000 bozka bueltako, ez, lehia hor badagoela bata eta bestaren artean, eta tira, ez, hor bada benetan bi eredu oso ezberdinen arteko, norgehiagoka. Bai, eta apurtxu bet perspektiba historiko minimo bategaz jarri ez geroan kokatu beharko genuke, ez, gaur egun Nafarroa beti izan dela estatuaren logikatik estatu afera bat, eta zelan bait horrek ein handi batean, ja ez bakarrik Nafarroa garaian edo Iruñan bertan moten diren indar harremaren arabera, baizik eta estatuaren logika guztiek primatu izan direzela eta lehen etxi izan direzela, eta urteetan baitere logika horre maila batean, norabidetean bestean jarri izan dituzte hainbat udal gobernantza eta inkluso forua bera, ez? Orduan, ein handi batean horrek asko markatu izan du, ez? Eta gaur dago da ikusten, faktore batzuek maila batean baitere, nahiko determinante bihurtu daitezkela, ez? Eskuma regionalista oso ranzio horrek badauko implementazio bat, propioki. Egia da baitere, eskumaren horieteko banaketak maila batean ikusteko daukaguna baitere ze eragin aukin dezakeen, horretan, indarko harreman guzti horretan, eta egia dela azkeneko urtetan, bai ikuspegi nazionalean, zen dugun abertzaren ikuspegitik, zein esker ikuspegitik, Nafarroa garaien sortu direla noiteko koalizio edo bloke ezberdinak eta osatu izan direla, eta mantendu izan direla. Eta hor bai badago noiteko alde bat, igual beste genontzeko Euskal Herrien ez daudenak, ez? Hora EH Bilduk ordezka dezakena, gero bai ordezka dezakena, edo gaur egun zurekin kontigo Nafarroa ordezka dezakena. Horre maila batean, konsolidazio horiek edukitzeak, maila batean ere ekartzen du panorama berezitu bat, eta eragiten duena. Baina egia da, niretzako behintzat, argita garbi dagoena da, gaur eguneko alternantzia maila horretan, nork ordezka dezaken, eta lehen zurinek baitere, Gasteizerekiko aipatu denarekiko, termino demokratikoetan eta aurrera begirakoen logikan, zer gailendu beharko litzateken, eta beraz, non kokatu beharko litzateken ez da bai da ez. Seguramente, 28tik aurrera hor oso berezia izango da, elementua izango da ez. Eta gainera, badauzkagu aurrekari batzuk, ze hori baitere, orain dela 8 urteko testu inguru batean emon salako ez. Nik hor, aipatuko nituzke bi hausnarketa bai, eta da, batetik, gaur egun eztabaida politiko guztia dira oso arinak, likidoak, kontsumitze azkarrekoak, ez? Eta ikusi behar dugu baitere, bere momentuan aldaketa historikoa, lehen aldiz emon zanean, Asirenek lideratu zuena, jakinda hori baino gehiago izan zala, baina berak personalizatu zuela, 4 urtetak gero, emon ziren gestelako gertaren ondorioz, oposiziora jo zuen, eta oposizioan geratu zen, eta gaur da eguna, eta inkluso oposizioan geratu zen,
babes gehiagorekin, nahiz eta ez, indar municipalistek ez ziotela horretarako alkatatzerik eskuratu, eta gaur da eguna berriz ere aldaketa gauzatzeko lideratza bat ordezkatzen duena. Eta mai batean, hori da ez, eta horregatik da, azkenean tendentziak eta tarteak ez, denborak eta tempusak politikan zein garrantzitsuak direzen, ez? Ze askotan, badirudi, hau jazta, bueno, ez da inerreza. Eta gero bigarren galdera, eta ja bukatzen dute da. PSN badauka bestelako Maite Esporrin bat, ez dauka, zer egiteko prestutasuna dauko, termino horietan, nik uste dut galdera hori, eta ez dio personifikatzea gaitik pertsona horretan, ez da gitxeo, uste ulertu zaidala, bere momentuan jokaioa hartu zuela, eta besteak beste hartu zuena zen, berdin zitzaioa politika progresistak, berdin zitzaioa zemotako gobernantza eredua, bakarrik arduatzen zitzaiona zen, EH Bildu gobernantza eredu batean ez kokatzea. Eta hori lehiatu zuen, eta beraz, berriro bueltatzen az berdinera, ez? Estatuaren logika gailendu ziren beste inontzekoen gainetik. Eta hori, PSNek egin zuen. Ba, hori, adios asiron, ez? Horren kanta, horren bueltan. Nire asko gustatu zait esan dezun kontu bat, gutxitan hitz egiten egun honetaz, eta da tempusen kontuan, ez? Ozituta gaude, eta ni, arabarra izan da, rebendikatzen dudala guzti hori, euskal politika, bai Gipuzkoa eta bai Bizkaiako ikuspuntu batetik ikusita, ez? Eta egia da, nik uste benetako aldaketa dinot demografiko, soziologikoak, bai Araban eta Gipuzkoan ematen, eta Nafarroan ematen ari dira, ez? Eta orain dela, orain dela denbora bat, Nafarroan gauzatu zen gobernuan, eta Gasteizen igual ez zen gauzatu, edo Araban ez zen gauzatu gobernuan, baina bai egon zen Alderdi Popularraren kentzeko kapazitate hori, ez? Eta ni badauka sentsazioa batzutan, ez, frustrazioarekin bizi izan dugula, garaitu genuen eta gero kendu ziguten, eta orain atxera pauso bat, eta nik uste oso importantea da saltzea ziklo politikoak ez direla 4 urteko kontua, ez? Ziklo politikoak 10-20 urte horren bueltan, benetan, ez, aldaketa horiek ikusten hasiak dira, ez? Eta orduan ni badaukat batzutan, ez, askotan esaten dugunez, aldaketa periferiatik etorriko da, ez? Batzutan eskerrean batez erabaritzen dut nekearen sentsazio hori de, hostia, baina aldaketa ez dator, aldaketa ez... Eta niri beti gustatzen zaitezakea, goazen pixkat kautela izatera aldaketak motel doazte, eta hortarako oso importantia da adibidez, eta hauteskunde municipalak aukera hori ematen digute, hauteskundak eta horrengo egunetan auzoen bosketara begiratzea. Alegia, begiratzea nola boskatzen duten auzoak. Ez gogora dezagun, pasaren municipaletan Otxarkoaga bezalako PSOEko gotorleku batean, EH Bilduk irabazi zuela, ez? Edo Mendizorrozan, Mendizorroza da pijodun auzo gasteiztar bat oso pepekoa, EAJak irabazizun orduan. Han da nomamia ikusi dezakegu orduan ikusten urrengo egunean auzoetara erreparatzea ezinbestekoa dela ere ikusteko gazteak nora joten ari diran, zen badakigu ze auzoak gaztetzen ari dira, zeintzuk zahartzen ari dira, eta hori informazio asko eman dezake. Bada, Iruñera begira, badaukagu Jon Orzaiz kazetariaren analisi txiki bat, gertatu edo tira dauden aukerei begira, ikusiko dugu eta jarraituko dugu solasaldi honekin. Bueno, Iruñeko udalean egoera, baditu antzekotasunak eta ezberdintasunak parlamentuarekin alderatuta. Alde batetik daukagu figura oso potente bat, Asironena, eta segurazki ez duena galduko eta are pixka bat irabaz dezakeena, hori da EH Bilduren asmoa, ez, botoetan gora egitea, eta alba da lehen indarra izatea, horrek nolabait erraztu eginen liokelako alkate izatearena, edo besteen babesa lortzea. Beste alde batetik daukagu eskuina, ez bakarrik zatituta baizik eta hautagai berri batekin, eta hautagai nahiko ezezagun batekin, Kristina Ibarriola, orain arte parlamentari izan dena, baina benetan ez dena lehen lerroan egon, eta hortaz UPNeri kostatuko zaio, nolabait hori pertsona hori ezagutaraztea eta lehen lerroan jartzea. PP aldiz oso hautagai ezaguna aukeratu du, eta horrek kalte eginen dio segurazki UPNeri, baina ez dakigu dont legea misteriotsua da, orduan ez dakigu bananduta kalte eginen dien, badirudi baietz, hori gertatu hori da, hori izan hori da ondorio nagusia,
baina beste batzutan ez da halakorik gertatzen, eta ez dakigu benetan eskuineko boto emaileek zer hobetsiko duten. Pertsona ezagun bat, Adanero bezalako hautagai bat, Madrilen ibili dena, Nafarroako parlamentuan ere bai, eskarmentu luzea duena eta medioetan agertu dena ia egunero edo ia astero, edo betiko zerrendari botoa ematea. Orduan, bueno, pues hori airean egonen da. Eta PSN-ek hautagai berria aurkeztu du ere, Elma Saiz, ez du ahaztu behar, Elma Saizek ere baduela ibilbide bat, eta bueno, abertzaleen gandik ez dela oso hurbil egon inoiz, eta ez dirudi prest egonen denik bere botoak Joseba Sironi emateko, adibidez ez, kasua iritsiko balitz, baina seguraski hori ez da Iruñean erabakiko, gauza horiek historikoki gertatu den bezala Madrilen erabakitzen dira, eta bueno, ez dakigu horrek nola baldintza dezakeen horrek ere, ez? Pedro Sánchezek izan ditzakeen beharrien arabera, gauza karta batzuk edo besteak sar daitezkelako jokoan, ez? Eta ez dakigu halakoak negoziazio mahai batean egon daitezken edo ez, baina badirudi PSN-eren esku egon daitekela alkatetza eskuinaren esku utzi legealdi hontan egin duen bezala, edo gehiengo aurrerakoi bat lehenetsi, naiz eta alkatetza Joseba Siron EH Bilduren esku utzi, ezta? Hori ere inkognita bat izanen da, eta kostako da, seguraski, erantzuna topatzea, ze esan dudan bezala, instituzio batzuk eta besteak solapatzen dira, agian tratu bat egon daiteke hor mahai azpian, instituzio batean gertatzen denak eragina izan dezan bestean, eta nik jarriko zaitut honetan eta zuk beste honetan. Orduan, nik uste kostako dela, pazientzia beharko dela, eta seguraski hauteskunde gauan bertan ez, eta biharamunean ere ez dugu jakinen zeintzuk diren alkateak edo zeintzuk diren presidenteak, eta izanen dugula negoziazio luze bat aurretik. Negoziazio luzea aurretik eta horretaz apartez fokutariko bat satituta agertzen den eskuin horretan, ez da, oraingo honetan? Nik uste, klabe asko eman ditula Jonek, ez? Lehenengo titularra da hori, ez? Negoziazio luzeak eukiko ditu seguramente Nafarroan eta baita Araban ikusiko dugu Gipuzkoan zer gertatzen den, seguramente Bizkaian dana jakingo dugu tamalez igandean, baina gero nik uste bi klabe eman ditula. Bat da, eskuina beraren zatiketa aber zer gertatzen den horrekin, hori kalte egiten dion zentralizazioa behintzat badago dont legearen horren bueltan, eta gero eskerraren horretan ere oso interesgarria dutu zait esan duna kontigo zurekin paper hortaz, ze paper hartuko duen, zen bai egia da erabaki hauek, eta beak ez ondo azaldu erabaki hauek gehienetan Madrilen hartzen dira, legian nor gobernatuko duen, seguramente Madrilen hartu behar da, baina sensibilidadeak, alegia, kandidatoen moduak bai soma daiteke gertutasuna edo urruntzea. Kasuntan badaukagu sentsazioa, EH Bildurekin harreman oso goxoa edo konplizidade politikokoa josita ez dakala, ez? Kasu, sentsazio berdina dukan dira adibidez Gasteizko kasuan, ez? Elkarrekin Podemosen hautagaiaz ikusiko dugu, baina egia da, ez? Badela indar minoritarioa, baina askotan horrelako hauteskundean indar minoritarioak direna giltza dira. Orduan, horregatik oso importantia da jadanik eskerrean edo eskuinean dauden konplizidade eraikiak horiek, ez? Orduan, ikusiko dugu. Baina Nafarroan ez dugu ez jakingo igandean. Hori da titularra, ez? Bai, ez hortaz aparte, lehen xagoera aipatzen genuen, ez? PSN-ek zerrolako papela jokatu dezakeen, edo eta, hasioni ere sentzun izan diogu esaten ez, PSN-eri boskatzea badela, ez, eskumako bloke hori elikatzea. Historikoki gertaerak horrela emon direlako. Nik lotzen dute baitere hasierako hausnarketarekin, ez?
gaur egun sartzen ari diren horieteko markoak, aurrekoan justo aipatzen egon ginen horri inguruan, nik uste dut beste gauza askoen artean sortzen duena da Euskal Herriko gaiak begirada propioek lausotzen dire edo aldentzen direla. Eta orduen zentralitate gaiago hartzen dituzte bestelako logika batzuek jada berez politikoki estrategikoki, kasunetan Nafarroa garaiei dagokionean egongo direnak. Nafarroa beti izango delako estatu afera bat. Orduan, karo, elementu horiek nik uste dut baitere, galdetu beharko nioke orduen hori interesatzen zaizkion horrelakoak elikatzea. Batetik ekartzen duena, eta dala askotan posizio nahiko reakzionarioak zen protagonismoa hartzen dituzten, eta Nafarroan ezagutu ditugu desentetxu horren kontura, porque maila baten bebai ikusi harko genuke, boxek ze paper bete dezakeen baitere, eta barra, zoritzarrez, baina eskerraldiadeak horrelakoak direlako. Eta gero aldi berrian baitere, benetan igual, lehen zuinek aipatu den logikatik, egon daitezken noiteko benetako eztabaidei begira, propioki daudenei begira, pisua gero gutxiago hartzeko arriskua daukate, eta nik ustut hori oso kaltegarria dela denentzat. Horre PSN-ek egia da, historikoki demostratu dituela gai batzuekiko, eta Nafarroan eztabaida gai dauden gai batzuekiko, noraiteko distantzia uzkurtasuna eta inkurso aurkakotasun bat jarriko dut adibide bat, zoritzarrekoa, baina bada, berari baitere propioki entzun dio dana, edo irakurri dio dana, ez dakite ja non, baina egin duena, eta da euskararen kontuarekiko, berak aipatu izan du, gatazka politikotik aldendu beharko litzateke euskara, euskara gure ondaria da, beraz, gatazka politiko bat egon badago, eta aldi berean baitere, euskara maila batean, afera politiko horretatik maila batean, Nafarroako realidade begiratu ez geroan, ikusi beharko genuke, klaro, zonifikazioa nork asmatu duga. Gaur egun, Nafarroa garaian dagoen, ezarreta dagoen hizkuntza politika banatzen dela, zenbat eskubide daukasun hizkuntza horrekiko, oinarritzen dela non bizi edo non jaio izan zen araberakoa, nork esarri du, nork elikatu du, nork kudeatu du. Gai horiek nik uste du maila batean nahiko zentralak direla. Eta maila batean ondorengo egunetan ere mai gainean egongo dienak. Eta eragingo dutenak, honek eta zurinek aipatutu dituzen elementu do maila guztietan. Beste adibide bat, eta da, Herriberako PSN-ek boskarako deialdia egin izan du, 8 hizkuntzatan euskaran izan ezik. Hori da bere PSN. Orduan, klaro, estatu aferek har dezaketen papera, badakigu ukingo dutela, eta non erabakiko direzen gauzak, eta ze logiken erabengo duten, baina aldi berean, propioki dauden, Nafarroa gari dauden eztabaidekiko ze posizio politiko daukozun baitere, horrek maila batean erdigunean jartzen du, eta indarko relazioa gehitu ez geroan, eztabaidak eta akorditorako gaitasuna non kokatuko diran. Eta nik uste dut hor galdetu beharko dioke bere burua orduan norentzako egin nahi duen politika, Nafar politikari batek ez. Justuki, igual ez daka zer ikusi handirik, Nafarroko kanpainarekin, baina bain kanpaina oroarekin justuki izan dezunean, euskararen kontu edo afera hori nahi izan dute eztabaida politikotik aldentzea, ni badauke sentsazioa badaudela gai batzuk, euskara horietako badela, asmatzen dela mantra bat, edo fikzio politiko bat zindan, hau ez da politiko honen inguruan ez dugu eztabaida konfrontatibo batuk iguatzen hau kentzea, baina benetan biziki konfrontatiboak direla, eta euskara da, adibidez nik uste Nafarroan esan dela gai bat, baina indarkeria matxista izan da EAN, erailketa bat egon da kanpainardian eta hemen ez du inork honen inguruan eitz egiten, alegia indarkeria matxistari aurre egiteko ereduaz, diputazioak kudeatzen dituzten bide batez, beraz bereziki gai elektorala izan daitekena, eta sortzen da mantra moduko bat, euskararekin bezala, euskara politia da, euskara goxa da, euskara denonana, indarkeria matxista txarra da. Eta mantra horretatik ez gara murgitzen, eta hori dago konsensu bat eskerra eta eskuinen, eta barka edazu, baina eskerrak ez du kudeatzen euskara, eskuina bezala, eta indarkeria matxista ere ez. Eta badaude mantra batzuk, eta hori, nik uste dut gero paktu horiek egiterakoan ezinbestekoa da, alegia zein da, adibidez, demagun EAJak eta PSren artean, hori dago oso akordio sendo bat EAen, eta nik entzuten dudanean programetan, PSek indarkeria matxistaren inguruan dituen proposamenak ez datozte bat EAJaren eredu privatizatzailearekin. Erresidentziak privatizatzen ari dira. Indarkeria matxista kudeatzen dituzten pisuak, alegia emakumeak bere etxetatik jun behar direnean derrigorez oso gara larria batetan duen pisuiek guztiak privatizatuta daude. EAJak privatizatu ditu. Ez dut uste PSek horren alde egongoenik, eta gero paktua llegatzen da, eta paktu egiten dute
Ez, orduan nik uste dut hori ere azaldu behar dela, eta eskerrak hor badauka izugarrizko erronka kontradizio hori azaleratzen, ez? Azaleratu behar du, ze puntura arte interes partidista horiek programatik aparte dauden, ez? Eta hori da, orain datorren erronkan, ez bakarrik EAen, baizik eta Nafarroan ere, ez? Eta nik apuntetxo bat dator, eta gainera esango nuke, hala ere, gatozen joeretatik, desentetxuko aldaketa bat emondu ala, ez? Sozialki eta inkluso gero eztabaiden logikan, ez? Baina oraindik orain, argi dauena da, olakoek hartzen dutela bigarren, hirugarren, laugarren mailako maila bat, eztabaida zentralak edo paktuak edo akordioak egiterako momentuan, ez? Etxebizitzarena adibidez nahiko sintomatiko izan da, ez? Etxebizitzaren afera nahiko erdigunean dago, ez? Hauteskunde hauetan orokorrean, hirietan, orokorrean, sabes? Eta hori, maila batean, begiratzen badugu atzerantza, apurtxu bete adin bat dekogunok, esango genuke, seguramente, etxebizitzaren afera ez dela erdigunean egon eztabaida batean, aspaldi, nahiz eta problematika gerota, aregotu izan den. Bagoaz, aurrerantza, gai sozialek problematikei erantzuten dieten noiteko aferak, baina oraindik orain nik banator zuri negaz. Baina oraindik orain gero, a la hora de la verdad, esaten da moduan, horrek zepisu hartuko duten, hor dago benetako eztabaida edo zelantza ez. Bai, eta batez ere hori da kuriosa, ez justu EAen nola aipatzen zenuen zurine ez, EAJ eta PSen arteko, akordio hori gero ikusten ditugu diskurtzoak, ez, nola gertatzen diren, eta ez dakit bestelako gai bat ere agian turismoa izan daiteke, nun justu aste honetan, ez, sailburua, Hurtado sailburua, Eusko Jaurlaritzako sailburuak eskatzen zuen Europan, ez, gogortzeko neurriak turismoari dagokionez, benetan bere alderdia eta bere instituzioak izan direnean, ez, ataka estuan jarri dituztenak hiriak eta, ez, halako udalerri handiak turismoarekin lotuta, ez, justu hontaz ere turismoa zaldetu diegu Iruñako hautagaiei, ia da kasu honetan, ez, beste lekuetan ez bezala justu bakarrik ditugula bi alderdietako korteak, gero abai eta Euskal Herria bildu izan hizkuntza gaitik eta disposizioa gaitik, bestek ez dutela erantzun gura izan, beraz ikus ezagunez, turismoaren bueltan, gainera oso lotuta dator Iruñan justu San Ferminak, ez, ikus badakigu zer nolakoak diren, turismo bakarrik ez dut eragiten ez, beste hainbeste arlotan, baina tira ez, zer iritzi duten. Nik uste dut bi neurri hartu behar direla. Alde batetik erabaki administratiboak. Udalak ezin dio talde guzti eta bakoitzari baimena eman bere ekitaldiak aldezarrean edo gazteluen parantzan egiteko. Hiria dezentralizatu egin behar du eta horretarako erabaki administratiboak hartu behar dira. Eta horrekin batera, noski, hiritarrengan kontzientzia sortu. Iruña aldezarra baino gehiago da. Herri eta auzoetako eta elkarte taldeek eta elkarte guztiek hori kontutan eduki behar dute. Iruñak baditu 11 leku ekitaldi guzti horiek antolatzeko eta aurrera eramateko. Beraz, nolabait, hiritar kontzientzia sortu. Bueno, nik uste dut alde zaharrean uztartu behar dugu bizitza, ez, jendearen bizitza eta bertan bizi den jendearen, hori ez, atsedena hartzeko eskubidea, eta gero baitere onartu behar dugu alde zaharra zerbait berezia dela, ez, iruindar guztiontzat. Hori bakarrik eraiki daiteke, hori ez, eztabaida eta harremanetatik, ez, hitz egin behar da, eragile ezberdinen artean. Argi dago honetan bi eredu daudela, bata da eskuinarena, nun gauzak, hori ez, bere kasa funtzionatzea usten den, da horrek ez du elkarbizitza ahalbidetzen, eta gero dago gure ereduan nun baita ere neurri ausartak hartu genituen, adibidez, ostalaritzaren moratoria, bere garaian egin genuena, edo pisu turistikoen moratoria baita ere. Beraz, bi eredu horiek oso nabarmenak dira, baina hori ez, nik uste dut dena eraiki behar da elkarrizketa eta eztabaidatik. Konpondu, San Ferminetako, entzierroen gaia denon artean konpondu behar dugu. Horretarako nik uste dut badagoela San Ferminetako maila horretaz esateko asko duena. Eta guk mai horri entzun egingo diogu. Eta nik uste dut beste gai bat ere badagoela. Informazio gehiago eman behar zaie. Batez ere kanpotikan datozenei jakin dezaten entzierroaren arrisku guztiak.
entzierroan korritu egitea, arrisku handiko ekitaldi bada. Eta nik uste dut kanpotikan datozenak ez direla horretaz ohartzen edo jabetzen. Beraz, bi gauza, Sanferminetako mahaiak hitza eman dezala, eta bi informazio gehiago batez ere arriskuetaz. Bueno, ez dakit konpondu daiteken, ez da, Sanferminak beste gauza batzuen artean beti jai herrikoiak izan dira eta funtzionatzen duten gauzak dira batez ere haiek bakarrik bere kasa funtzionatzen dutenak. Ez, orduan horretan nik ez dut adibidez udala debekuak ezartzen ikusten, ez dut ikusten. Behar bada hori bai bultzatu behar dugu edukazioa, informazioa behar dugu, eman, ez kanpotik datozenek ere jakin behar dute zer den zezen bat. Eta ongi ezagutu hori, eta horren arabera, pentsatzen dut, baita ere zerbait egingo dugula. Baina debekuen bitartez hori ez dugu soluzionatuko. Egia da, Iruñeko evento turistiko nagusientariko bat, badirela Sanferminak, eta horrek ikusi dugu ez, urte ezberdinetan zer nolako eraginak dituen gizartean berran. Bai, eta egia da ez, Asilonek esaten zuen ez, jai herrikoia hori mantendu behar dela, baina egia da, aldi berean badaudela bi Sanfermin ez, badago herriko edo jendearentzako Sanfermina, baina gero dago realidade bat, eta Iruñako jendeazko Sanferminetatik juten da, masifikatuta daudelako, eraso sexistak daudelako, eta mila gauzetako orduan, egia da hori dela erronkarik handiena zentzu horretan turismora begira eta masifikaziora. Begira, biak nahiko antzerako diskurtsoa zekaten ez, eta biak nik eskatuta zeudela eta aldi berean etxituta. Hori da nik izan dudan zentzazioa ez, gutxi egin dezakelaren zentzazioa, ez dakit beste alderdik ze iritzi dakaten, baina nahiko pesimista ikusi ditute gai hontan. Ez aipatzen zen hortarteka ez, debekuak nola ezarri edo zer debeku ezarri alako ebentu baten aurren. Gogoratu behar dugu orain dela, azkeneko urteetan debekuz jostako neurria, baina ez direla hartu bereziki jai herrikoien antolakuntzan ibili izan direzenei, ez? Eta orain dela pasan urtean, dela 2 urte baitere, horren inguruko baitere ez da bai dagoen zan lekuak baitere non kokatu eta barrak ez. Evidentemente, Sanfermina daukaten noreteko ez, dimentsio mundiala gainezka egiten dituela gestio asko, eta galetu beharko genioke hor bai ikusten dut, nabardu da behintzen dela, zer dan gestionatu behar dana eta zer dan ez, auspotu edo in behar dana ez, eta hor dauela gakoetariko bat. Sorprenditu nahu, biek esan dutela gehien bat, informazioa batez ere entzierroarekiko, nipetzen duen azaian entzierro nahiko, gauza nahiko ezagun badana, konkretuki hori dela, baina bueno, hori igual Iruñako logikatik irakurri behar dana, eta gero azkenengo gogoeta bat, ez dakit, eta da, justo turismoa gentrifikazioa zitzaiten duenean egia da aldezarrek maila batean hori asko tentsionatuta eta sufritzen dutela, eta ziurrenik Iruñari buruz hitzaiten gara, baina tranquilamente izan zitekeen Gasteiz, Donosti, Bilbo edo Baiona bezalakoek pairatu edo ezagutzen dutena. Eta argi dagoena da gaur eguneko mundu ereduen baitere, gurean bebai elementu horiek gure eskalara, baina tentsio handiko eztabaidak eta egoerak sortzen dituela, eta horrekiko behi batean politikak askotan ez direla horretarako aterabide orekatu bat emoteko bidea, eta hor problematika asko sortzen direla. Ziurrenik lehen entzun diote aburtu hori izaten turismo jasangarri bat daukola adibidez Bilbok, eta ziurrenik aldezarreko biztanlerei galdetzen badiogu, seguramente ez lukete hori esango. Eta atzo entzun nien telebistakoan, 14% piba daukola turismoak Donostin, eta aldezarrak izaera galdu izan duen, eta zemotako egoera guztia peratzen dituzten, eta maila batean eragin zuzen bat daukola batez ere hiri osoan, eta basoaz Baionara, eta Baiona txipien ez dago okindegirik da. Orduan, errealitate guzti horiek maila batean ikuste dut irakurketa aratago bat eskatzen dutela, ez?
ez, bainera hori senentzago ez esaten nuen nola badirudien, turismoagaz askotan ez, arazo bat sortzen da, bada etxe bizitzen prezioa, turismora bideratzen direnak, ez direnak bideratzen, eta kuriosoa zen, justu aurreko egunean ere Gasteizko hautagaiak genituela, ez, kortetan eta bar, eta kasu bakarra zen oraindik guztiz goia jo gabe, hiriburuetan ez guztiz goia jo gabe, hiria bezala aurkezten zudela, beraz, oraindik ere CEJak egiten zuen deia bertara ekimen ekitaldi handiak eramateko, eta ez, jarri barrean dagoeneko begira, ez, gertatu daitezken arazoetan turismoarekin begira, eta horiek prebenitu beharrean ez, oraindik tira ez, gertatza Gasteizen Bilbon edo eta Donostian gertatu dena, eta gero ja ikusiko dugu nola solventatzen dugun. Margena daukagu ez Hori da, ez, baina, bueno, hemen nik uste muinean dagoena dela, berez, eredua ez, bakarrikan turismoari begira bezik eta eredu sozioekonomikoa, ez da kasualitatea, orain gero abaiko hautagaiari entzuten genionean, galdetzen genionean gentrifikazioaren inguruan, baitz egiten digut alde zaharrean egiten diren ekitaldiaz, eta ez komertzioaz, eta ez etxe bizitzaz, ez da gentrifikazioa, ez da elkarte txiki bat, eragile txiki bat, nahi izatea, astero bere ekitaldia alde zaharrean egitean, nahiz eta ni alde dagoen deszentralizazio hortan, gentrifikazioa askoz konplexuagoa da, eta eredu sozioekonomiko bati egiten dio referentzia, gentrifikazioa bat da Starbucks irekitzea alde zaharrean, edo alde zaharrean dauden etxe bizitzak, dituzten lehioak ez konpontzea edo deliberagintzak ez egitea konpontzeko, ez hori da gentrifikazioa, ez, eta hori da eredu sozioekonomikoa, ez, bai Iruñan, bai Gasteizen, bai Bilbon, eta Donostin egia da, igual Donosti batean, dagoen tamainuzko eta lehen mailako arazoa dela historikoki turismorako bideratutako hiria izan delako, baina nik esango nuke turismotik baina aratago doan eztabaida dela. Horrekin lotuta justu ez, ekonomia, eta tokiko merkataritzaz ere galdetu diegun, bera zentzun dezagun zer iritzi duten. Begira, horretaz zerrenda luze bat egin dezaket, ezta? Baina egia da, merkatariekin bildu garela eta proposatugu dizkiguten neurri guztiekin guztiz bat gatozela. Beraz, beraien gana zuzentzen zaituztet. Bai, merkatariek, auzo zaharreko merkatariek esaten dutenaz, guztiz bat gatoz, eta beraiek bultzatutako edo aurkeztutako ideiak bultzatzen saiatuko gara. Bueno, gure garaian bultzatu nahi izan genuen merkataritza araudia, baita idatzi genuen, aurkeztu genuen zoritxarrez, ezin izan zen onartu, aldeko botu nahiko izan ez zituelako, baina guk horretan intsistituko dugu. Bertako merkataritza da, hori ez, benetakoa da bertakoa, izan nahi dut. Benetako merkataritza da bertakoa. 0 kilometroko produktuak saltzen dituena eta benetan gizartea, hiria, egiten dutenak. Ia, ez dakit, hilabetero galdu egiten da merkataritza edo merkataritzagune tradizional bat, denda bat, orain dela gutxi ikusi dugu Murillo, ardotegia, baina desagertu dira asko. Bai ala bai, neurri urgenteak ezarri behar ditugu salbatzeko bertako merkataritza txikia, merkataritza tradizionala eta zentenarioak diren lokalak. Bai, egia esan guk ez diogu zentzu handirik ikusten aldaketa horri. Egia da, merkatua txantrean hasi zela, gero landabenera eraman zen, eta nik uste dut landaben oso leku aproposa dela horretarako. Eta egia da baita ere, hainbat eta hainbat pertsonek esan dutela bai, baina nik ez dut gidatzen, ez dakite nola llegatu landabenera, bueno, Bale, lasen. Bai, lasai. Hori, zer iruditzen zaizu? Bai, guk ez diogu zentzu handirik ikusten landabenetik berriz txantreara bueltatzea. Egia da,
Bideoak arazoren bat izan du, alare ez, hasierako parte horretan zentratuta, tokiko merkataritzan, hau bada ez, gainera, herriz herri orain kanpainan asko, behintzanik programa askotan ikusi dute zer nolako beharra ageri den, batez ere ez, niri asko kemen aipatu diaten, nola, jende asko jubilatzen hasien eta utxik inork ez dituela hartu gure berriz ere ez, komertzio hori gainera oso saia da ere ez, hastea komertzio berri bat eta hor gatazkoak sortzen ari dela bat tokiko merkataritza hori bizirik mantentzeko. Bai, jubilatzen ari direlako batetik, bestetik ere pandemiak izugarrizko ondorioak iukizutulako komertziotan eta gero gure kontsumo eredua ez aldatzen ari delako, ez, ohiturak berak eramaten gaitu gure auzoko komertziotan bizitza ez egitera, eta esaten dut nahi da nahi ez bizitza, zen uste dut ez, auzoa ere eraikitzen dutela komertzioa, beraz, bai, nik uste dut belaunaldien arteko gatazka bat dagoela, eta hori herriala da, eta horri heldu behar diogu, ez, jende asko jubilatzen ari dela, eta komertzioiek utxak geratzen dira, baina nik uste eztabaida haratago eraman behar degula, eta da ze eredua, ez, dan Amazonen bitartez erosten badegu, gaur nik irakurri dutez, euskal enpresa bat sortu dela, ez, jakiak ere modul lainean erosteko, eta orduan sokuten zara takila batera, eta hartzen dituzu jakiak, ez. Eta, izan daiteke interesgarria, baina niri askoz gehiago iruditzen zait politagoa eta gertuagoa, ez, alboko barazki den da hortan barazkiak erostera, ez. Egia da horri, buelta bat eman behar digula. Egia da ere, aldi berean, ez dala bakarrekan kontsumo eredua, baizik eta jende asko ere erosten ditu horrelako makro superfizietan eta makro denetan diruagatik, garestiagoa dalako komertzio lokala, eta nik beti esaten dutez hori ez da erabaki batzutan nahitan ari eskoa, ez denik lalegia, tomate ekologikoak eta hemengoak nahiago ditut, baina batzutan ez daka dirua hori ordaintzeko, ez, eta zentzu horretan ere erronka bat dago, eta da nola egiten diogu aurre elikaduraren eskubideari, ez, eren elikadura bada eskubide bat. Zer nolako laguntzak edo zerlan birpentsatu daitekeen ekosistema hori? Bai, nator. Eta egia da gai oso komplejua eta ez dakit, erpin asko ikutzen dituenak eta eskatzen duena baiteko politika integralago bat, ez? Eta bereziki publikotik nolabait ere interbentzio baten bitartez eragin dezakena, baina ez dela bakarrik bere bitartez gauzatuko, aldaketa hori, baina funtzio oso importante bat bete dezakena, ez da, zer prestigiatu, zer indartu, eta zer nolabait ere, bakotza bere logikatik edo, ez, bere autosuficientati bait ere gara daiten, ez. Eta hor dau, politika ezberdinak egiteren noiteko autua, ez. Eta egia da, hirietan ziurrenik, ez dakit ez, konplexuagoak eta dimentsio gehiago baitere duten ez baitere eragin nabariago bat daukatela, baina hori nolabait ere errealitate osoa eta integral batean emonten den enkartera bada. Nire familian, nire onduko familian, merkatu txiki, denda txiki bateko proiektu familiar batetatik datoz. Eta badakite baitere horrek sekostatzen duen eta askoz ere eskala txikiago baten, ez? Orduan, maila batean eragin, errealitate oso komplexuak emoten ari dira. Eta daude lotua baitere gure kontsumo ereduekin, gure bizi ereduekin, gure ordutegiekin, gure gauza askorekin. Eta nolabait ere, hor badaude baitere bestelako isla batzuk, Iruñan geltokia dago, eta hor badago bestelako proiektu bat, kolektiboa, bestelako eredu bat sustatzen duena, eraberritu izan dena inkluso espazio fisiko historiko bat, eta herritarren zerbitzura, hiritarren zerbitzura jarri izan dana, baina bultzatu behar dena da nolabait ere ez dadin izan irla bat, izan dadila egiteko modu baten nolabaiteko adibide bat, Aldezarrek guztiek daukate arazo berdina, seguramente elementu komun pilo bat, jasoko lukete, betiko merkatariak edo betiko dendak direzen horiek, zezeltasuna dituzten, bere baitan baitere mantentzeko eta ireki hori egiteko, eta hor, esan dakoa, niretzako hor klabetariko bada, ente publikotik ze politika bultzatzen dan, eta gaur-gaurkoz, joera tendentziak bai, baina zuk prestigetu behar dozuna da, bizitza eta noaiteko bizi modu bat edo sustatzen duen horri. Eta horrekiko noaiteko prestigiatze bat egin. Eta gaur da eguna, ziurrenik atzera pauso itzel batzuk peiretu zen ditugula horrekiko eta nahiko prekupantea dela. Zu Bilboko Aldezarrera zoaz eta
ez dakit hartzen dituzu kale batzuk eta ez dakit non egon zaitezken aldi berean, baina Bilbo esaten dizute edo esaten dizute beste leku bat, ze frankiziz beterik daude. Eta moratoriak eta barrataz hitz egiten ari dute Iruñean, Bilbon adibidez horri buruz ez inork hitz egiten. Hemen ez dago moratoriorik, ez dago beharrik, ez dago regulaziorako beharrik, eta dagoen bakarra da diru gehien daukonak eta diru putre funtzio dekienak eta interes ekonomikoien logika neoliberala indartzen dituen gehienak, hor daukate maila batean eragite gaitasun handiago. Hori herritarren zerbitzura ez da. Ikusi beharko dugu aukerak edo aldaketa aukera duden leku horietan ez horrei heltzerik baden, ze lehenxago aipatzen duen ez, behintzate Bizkaian, oraindik ere itxaron barko dugula lakuetarako, baina tira ez, aukerak zabaltzen dira, tokian toki, beraz horietara adi izango gara, batez ere ez, asteko igande honetan. Atorren astean egoikituko zaigu, pakto horiei, edo agertzen diren kontutxo horiei erreparatzea, eskerrik asko gaur biei gurekin izatearren, eta orain jarraian eguneko albisteekin bueltatuko gara.